serán fantísticos. ¿Ser coches? Autobuses. ¿Coches? Otro dado igual, ¿eh? ¿Serán que torrean la isla? Aviones. ¿Es suena o es auto? Ni nahi zorintzero laguntzaia. Zenbat umez haudet Euskal Herrian? Pilo bat, orduan eramateko, irakurtzeko gutunak idatzi duzue? Gutio? Idatzi dirot, amika. Orduan ez dugu ez eramango. Norekin egon naiz, a ber, nork ezagutzen ditu nire Mari Domingi, Olentzero. Ni naiz laguntzaile, ba? Zer uste duzu, Olentzero egon aldera leku guztietan? Olentzero, Mari Domingi, nor gehiago? Arditxo. Nor da Arditxo? Zagutzen duzu Arditxo? Seguro? Nirekin bizida. Nor gehiago? A ber, Tansar ezagutzen duzue? Ez? Nor gehiago? Kamiak, Mazajaun nola? Mazajaun? Ipotxak, hori dia guztiak nire lagunak, eta den gaude lan, talan, bakarrik zintzo portatu bazarete, opariak eramateko zuen etxetan. Hori da, portatu bazarete. Guztiok? Seguro? Denok ondo? Bale, batuan ikusiko opariak dauden edo ez, baina ez da fijo, Kantatuko dugu ya? Ez da fijo, ez kanta, bai? Denok batera. Eta hiru. Olentzero lasaigu, mendia lanera, intentsioarekin ikatzen gera, aditu benean, Jesus jaio gera.
sema pisatzen duen, oso, bravo. Venga, asko pisatzen du? Orain ireki denon artean, bale? Baina klasean. Itxu, Baina... esan. Eta esan, olentzero hori esan, oso mortata. Baina, guztio? Guztio. Ni kontatuko dio. Zu kontatu, esaztu, Abatu ondo. Gero kontatuko dio, bale?